Ongi etorri laugarren eta azken ikasunitate honetara. Ikasleen konpetentzia digitala sustatzen izeneko ikasunitate honen helburu nagusia, MOOC honetan zehar konpetentzia digitalaren inguruan barneratutakoa ikasgelan ikasleekin nola aplikatu dezakegun lantzea izango da. Honetarako konpetentzia digitalaren didaktika bera ezagutuko dugu, proposamen didaktiko digitalen diseinua aurkeztuko dugu, eta konpetentzia digitalaren ebaluazioaren behar zein garrantziaz arituko gara. Ikastaroaren egiturari jarraituz, aurreko ikasunitateetan egin dugun bezalaxe, 3 ataletan bananduko dugu ikasunitatea bera. Ezagutu, sakondu eta jardun ataletan. Ezagutu atalari dagokionez, proposamen didaktiko digitalak landuko ditugu. Hau da, konpetentzia digitalaren lanketa didaktikoa gure ikasunitateen diseinuan integratzeko moduaz arituko gara. Eta baita ere, hauek diseinatzerako garaian lagungarri izango zaigun Canvasa izeneko tresna aurkeztuko dugu. Tresna honen azalpenarekin batera adibide praktiko bat ere proposatuko dugu, alde batetik tresnaren erabilgarritasuna hobeto ulertzeko, eta beste alde batetik jardun atalean proposatuko dugun jardueran lagungarri izan aldera. Eta bestalde, unitate digitalak ebaluatzearen garrantzia arituko gara. Gure praktikari buruz hausnartzen eta praktika hau etorkizunean hobetzen lagunduko digun tresna edo errubrika proposatuko dugularik. Sakondu atalean, teknologia digitala hezkuntzan uztartzearen ereduez arituko gara. Eta eredu hauen artean, onarpen handiena edo adituen artean onarpen handiena duen TEPAK izeneko ereduan. Edukiaren jakintza teknologiko pedagogikoa du oinarri eredu honek, eta beraz, 3 jakintza edo ezagutza horrek edukia, pedagogia eta teknologia uztartzearen aldekoa da, eta inondik inora ere teknologia beste bien gainetik ezartzearena. Beste alde batetik, mugikorrak ikasgelan bai, ala ez. Eztabaida piztu egingo dugu, edo gizartean dagoen eztabaida hau bertaratuko dugu. Izan ere, telefono mugikorrak beste gailu digital bat gehiago, baino ez dira, konpetentzia digitala lantzeko aproposa ere izan daiteke gailu hau emoten zaion erabileraren arabera, eta erabilera ikasgelan debekatu edo arautzearen inguruan arituko gara. Eta azkenik, irakaskuntzarako bideoen inguruan. Osasun larrialdi egoera honetan asko ugaritu dira irakaskuntza bideoak, eta beraz, hauek nolakoak izan beharko liratekeen, hauen erabileraren zergatiak, irizpideak eta gidalerroak aurkeztuko ditugu. Baita ere, hauen egokitasuna edo kalitatea neurtzeko errubrika bat ere ezagutu. Eta azkenik, jardun atalean, azken unitate honetan, jarduera bakarra proposatu egingo dugu, bakarra baino mamitsua, izan ere proposamen didaktiko digital bat diseinatzea izango baita jarduera potolo hau. Ikas ebidentzia bezala ikasitakoa gelaratzeko diseinu hau plataforman igotzea eskatu egingo dizuegu, koebaluazio ariketa bat ere proposatuko dizuegu, beste 2 ikaskidek egindako diseinua ebalua ezazuen, eta horretarako errubrika bat ere oinarri izango dugu, eta azkenik ikasitakoa zabaltzea akademuk traolaren bitartez. Abenduaren 2tik 11 arteko epean arituko gara ikasunitate honetan zehar, eta 10 ordu inguruko estimazioa aurrikusten diogu. Jakin badakigun arren, atalez atal ere jarduera hau luzatu egin daitekeela norberaren behar edo aukeren arabera. Hurbiltzen ari gara MOOC honen amaiera aldera, orain dator politena, barneratutako guztia
ikasleekin praktikara eramateko aukera ahalbidetzen baizaigu jarduera honen bitartez, beraz, hartu endarrak eta ekin ikasleen konpetentzia digitala sustatzeari.